2024ko abenduaren 14a, Donostia, Ilunbe zezen plaza, Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala. 6.500 bertsozale. Jendea berandu datorrezta. Justu xamar. Eta 8 bertsolari oholtzan. Zer kontatuko dizuegun gaurko programan? Gipuzkoako txapeldun berriarekin elkarrizketa, finaleko bertsoaldiak eta Ilunbeko giroa. Zer gehiago behar duzue? Ongi etorri Gipuzkoako bertsolari txapelketaren finalera. 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako txapelduna Alaia Martin Etxebeste! Bihurtu ditzagun lagunak, bizitzaren tenplu, badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu, entzuten gaituztenak naizta, pixkat logaletu, ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku mendeko hitza bilakatu, den hontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskortain prefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. Alaia Martin, Gipuzkoako bertsolari txapelketako txapelduna, zorionak. Eskerrik asko. Zer sentitzen duzu, txapela buruan, orain esku artean duzula? Posta handia eta batez ere eskerrona handia. Nolako finala izan da, zuretzat hau? Esango nuke final goxo bat izan dela, taldean eroso sentitu naiz, uste dut elkar babestu eta lagundu dugula. Izugarrizko plaza zegoen, gaiek ez zuten aitzakiarik eta ez ariketa eta bertso guztietan, baina orokorren gozatu egin dut. Ze ariketatan eseri zara gustora, asebeteta? Asebeteta oraindik ez, errepaso egin gabe eta zaila da, ze beti hurrengorantz nindoan. Zortziko txikian gustora gatu naiz beinaten gintzelako gainera eta 10ko txikian ere bai, lehenengo bakarkakoan bereziki agian gustoren, hor, gira horretan. Oantxe presenten horiek dauzkat bai. Finalerako ze ideia zenituen eta lortu duzu buruan zenuen hori bertxotara ekartzea? Oso libren entorren. Hau da, bere buruari konsigna hundirik jarri gabe, malgu egon nahi nuen, entzuten nuenari erantzun alizateko eta ondokoari erantzun alizateko. Eta horrekin pozinago. Ariketa bakoitzean eta bertxokide bakoitzarekin pixka bat zabalik egon naizelako, zekarrena entzuteko eta jasotzeko eta hortik emateko, pixka jolasteko eta horrekin nago agian gustoren. Ez dakit saioa jarraitu duzun, atzean zeundela, gainontzekoak nola somatu dituzu? Sentsaziokiet oso ondoa aritu direla, ez neukan horrekin zalantzarik ere, baina iruditu zait bertso izugarria joan direla, enaiz ausartzen esaten izena, baina anerbera ere ez, oso distiratxo sumatu dut, oiana, bera da oso distiratxoa, baina izugarrizko gauzak inditu, bainatek, denek ez, bainatek zesanik ez, baina hori. Orokorrean sensazioa neukan ari zirela txinpartak izaten eta bakoitza bere matiztxo hori uzten. Orduan, uste dut final gustagarria izan dela, baina barrutik sekula ez da termometroera bat egokia izaten hori epaitzeko. Adiskideak zarete eta jubilatuta zaudete biok. Biloba txikiak dauzkazue. Zuk, Andoni, haiek zaintzen pasatzen duzu eguna. Anerrek ez. Bata pareta margotzen eta ura dindilizka. Bat omen dela erdi astronauta, bestea artista. Naizta nekatu erdizka, badaukate begibista, lanaren truke ongarria zait,
eurek duten txispa, lanaren truke ongarria zait, eurek duten txispa. Niri txispak entzen didate ze eskizofreni, ta ez diet nahi zukadinako indarrik eskeini. Hainbat ume, hainbat premi, zaintzea ez zait komeni. Beraien ama zaindu nunean nazkatu nintzen ni. Beraien ama zaindu nunean nazkatu nintzen ni. Bai, horretan bat gominola ta besteko lata. Pentsioena naizta batzutan daukagun ataka. Negarra eta botaka, joan bagoaz tipitapa. Gainera erraz lokartzen ditut, bertso bat botata. Gainera erraz lokartzen ditut, bertso bat botata. Basegizazu bertso kantuan hainbada polita. Zuk zainduzazu haien arreta ta haien errita. Gure iloba Monika ez da aineska bonita. Zuk hartu zazu amodioa ta nik gintonika. Zuk hartu zazu amodioa ta nik gintonika. Sentitzen zera zu Monikaren menpeko titere, eta gintonik kargatu batek agian mesede. Zu ez pasabiltza trebe, nik laguntzea dut xede. Ekarri eta zainduko ditut zure aurrak ere. Ekarri eta zainduko ditut zure aurrak ere. Haiek bakarrik zaintzen dira ja hori da zioa. Eta ez diet eskaintzen lehengo dedikazioa. Zuretzako pasioa, harta eta akzioa. Landenetatik hartu nuenik jubilazioa. Landenetatik hartu nuenik jubilazioa. Bikotea zarete. Eneritz, etxe berria erosi duzue eta badaezpada Aneren gurasoei giltzen kopia bat eman zenieten larrialdietarako. Orain, Aneren gurasoak edozein momentutan sartzen dira etxera. Naizta etxeak behar lukena saria, igual geratu zaigu pixka bat handia.
zure aitak ta amak nolako nagia, gure harremana alda larrialdia, gure harremana alda larrialdia. Larrialdi alarma, alakoren baten, piztu eta zaila da, ezetza esaten. Larrialdi haundi bat gabiltza jasaten, azkar sartzen dira eta ez dira joaten, azkar sartzen dira eta ez dira joaten. Ara intimitatea zen gure baldintza, baina eskaini genien gure etxeko giltza. Egun osoan gure etxean dabiltza, ez altzuten ulertu bada ezpada hitza, ez altzuten ulertu bada ezpada hitza. Gu noizbait elkarrekin hasita ligatzen, orain elkar bizitza aldoa igatzen. Bada ezpadara beti dira katigatzen, uste dut ez direla zurekin fidatzen, uste dut ez direla zurekin fidatzen. Egun osoz lanean geure aleginez, etxera iristen naiz hanketako minez. Zure aita ta ama bidali ezinez, afaria prestatu balute gutxinez, afaria prestatu balute gutxinez. Afaria prestatu behar dute jator, baina zu jartzen zera erdi erasokor. Aizuri kontatzeko zerbait badaukat hor, gero esango dizut justu aita dator, gero esango dizut justu aita dator. Lagunak zarete. Herriko merkatariek Gabonetako saskia zozketatzen dute. Zu Ganer dozena bat txartel erosi zenituen eta haietako bat nereari oparitu zenion. Berari tokatu zaio saskia. Lagunak izateko zer egin behar den, zer egin nuen ez dut ja ikusten garden. Lagun ona izan nintzen ni ona nabarmen, orain ikusiko da ea zu bazaren. Orain ikusiko da ea zu bazaren. Bertan urdaiazpiko edota turroiak
Ardo eta patjarrak, beltzak ta marroiak, kexatzeko dituzu zure arrazoiak. Nahi badezu zuretzat dituzu dira polboroiak. Nahi badezu zuretzat dira polboroiak. Orduan polboroiak modu zilegian, emango dizkidazu asmo zailegian, ondo sartuko ditut ahoan erdian, ta ez dula egingo dizut aurpegian, ta ez dula egingo dizut aurpegian. Horrek enau jarriko anerpo patxadan, ezaztu gulagunak berez nola garan, baina aurrez abixatuzuk arrapaladan, aurrez betaurrekoak erantzi ditzadan, aurrez betaurrekoak erantzi ditzadan. Beraz ez didazu nahi orain egin kasu, nik mesede latza egin tazuk enbarazu. Laguna etzaraia laguna zinean zu, Gabonen loteria bueltatu zaidazu, Gabonen loteria bueltatu zaidazu. Alaiarentzat gaia, etxeko lanak. Hauxe lehen puntua. Nola moldatzen zara etxeko lanetan? Beti ibili oinaiz ni nere planetan, nahiago etxean baino ibili kaletan, ni ere erortzen naiz kontra esanetan. Bigarrena, emakumeen lana zen iraganean. Ta ez aldu segitzen igualtxu planean. Orain begiratuaz gugeu aidanean, emakume asko dabil doanik lanean. Eta hirugarrena, ezkutuko lan hori ordaindu ezkero. Poltsikoa genuke hotz beharrean bero, aldaketa haundirik ez dugu espero, ez bada deus egiten esan eta gero. Hauxe zuretzako gaia, bainat, bakardadea. Eta honaitz lehen puntua. Bakardadea ez da beti hautatua. Ez da gezurra eman diguzun datua.
Batzuen barruraino baitago sartua, nik asko eskertzen dut zure kontaktua. Bigarrena Beñatentzat, jendez inguratuta bakarrik sentitu. Hori askoren gandik sarri dut aditu. Berdin du hasi berri, berdin du aditu. Inguruan lagunak nornaik behar ditu. Eta azkenengo puntua, noizbait jardun altzara, bakardade bila. Gaurko plaza izan arren borobila, taurrean entzuleak agian 6.000. Nere bakardade hau bukatu dadila. Musikariak zarete. Espetxean kontzertu bat emateko eskaera egin duzue. Baimena emateko joko dituzuen kanten letrak zein diren aurrez jakinarazteko eskatu dizuete espetxeko arduradunek. Jarriko ditut tripak eta behazuna, kanpotik entzun dadin gure oihartzuna, bafletan kabitzen alda maitasuna, ezetza izango da nere erantzuna, guri mugak jartzea ez da askatasuna, guri mugak jartzea ez da askatasuna. Nire askatasuna hementxe daramat, gehitu nahi dizkiote bi kordetan zamak, letrak aurrez bidaltzen zenolako lanak, zuri beltzean daude marra hauen gamak, kartzela bat dirudi gure pentagramak, kartzela bat dirudi gure pentagramak. Kartzela izateko ez da diskretua, baina musikak zein du bere sekretua. Gure aurka idazten bada dekretua, nik berdin aseko det barne desertua, kanpoan izango da gure kontzertua, kanpoan izango da gure kontzertua. Egin nahi diozu sartzeari uko,
eta aurre zentsura bilakatu luto, babarkatu aukera ez badut gustuko, ez berdina izango da egin eta punto, zer bidaliko dugun ta zer kantatuko, zer bidaliko dugun ta zer kantatuko. Jarriko dizkiegu belarriak ketan, arrakala handi bat sortzeko paretan, herri hau zaildua da jada gatazketan, dena ematera goaz alaia benetan, ea nor kabitzen den gure bafletan, ea nor kabitzen den gure bafletan. Bizitza ulertzen dut kantuta aldarri, sormena ez dut inoiz gozeta egarri, ames gaiztotik nahiko nuke iratzarri, kanta dezagun ane beiratuz elkarri, gora herria eta sarri, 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 gora herria eta sarri, sarri, sarri. Buruz-burukorako zure izena entzun duzunean, zer sentitu duzu? Poza, lasaitua, ilusioa, susto pixka bat, nahi nuen, eta bueno, ikusten nuen posibilitatea edo kideek esan didate. Baina, uste nuena, baina impresio edo poz edo unkidura gehiago eman ditu, unkidura esango nuke. Horrez, berriz ere, bai, holtza pixkat mugitu da hor, baina, bueno. Baina poz handia gainera Beñatekin, asko maite dut Beñat, esan nahi dut, asko lagundu didala, ez bakarrik bera beti, lagun bezala eta bertxokide bezala, bikaina delako, nire logistikak errazteko ere Oiartzunen elkartu gara, eta, bueno, eskerron infinitu dakat Beñatekiko, miresmenaz gain. Zuen belaunaldi bueltako ontzat, Beñat eta zu bazarete bi izen, beti elkarren ondoan bertxotan aritu zaretenak, hori ere gaur holtzan konpartitzea berezi izango zen. Bai, niretzako hunkigarria zen, Beñat bertsolari bikaina da, oso umetatik ez. Ni hasi aurretik ere zautzen nuen pixkat, Beñat, badaki guzterdan bertxotan, eta ze gaitasun eta ze begirada fin daukan, eta gero niretzako laguna handi bada, persona zoragarri bat, eta berarekin tokatzen zaidan guztian, beti sentitzen naiz eroso eta zortedun. Erosotasun hori ikusi dugu buruz-burukoan, bai zortziko nagusian egin duzuenean, eta baita puntuk aritu zareteanean ere. Bai, asko ezagutzen dugu elkarrez, batzutan onerako izaten da beste ez, baina bai, horregin pozik eta jolasti sentitu naiz, sentitzen zelako babestuta eta etxean Beñatekin, eta momentu polita izan da. Espero zenuen zu txapeldun izatea edo txapeldunaren izena zure izatea? Nahi nuen, espero ez dakit ez, saioa normerak barrutik bizitzen du, eta barrutik ikusten dena ez, eta orduan, zain nengoen, eta bai, nahi nuen irabazi, ze esango dizu egia esan ilusio egiten zian, baina badakit Beñatengatik ere bihotz poztuko nintzatekela. Lagunak zarete. Tren geltokian txartelarekin arazoak izan dituzue eta segurtasuneko agentengana joan zarete. Euskaraz egin diezue eta segurtasuneko langileek esan dizuete gazteleraz hitz egin ezean ezingo dizuetela ezertan lagundu.
lehen ere pasa zaigun, zenbait horrelako, euskara fobiari, aize errelato, eta gu hemen geldi, lerda bezelako, euskaraz nahi dinagu, ala zordelako, trena joan egingo dun, hau konpontzerako. Trena joan egingo dun, hau konpontzerako. Erdi huts ez hutsak, gaitun gu bi baso, euren ikuspegia delako arazo, gaztelera egin behar, egiteko kaso, elkar ukatzen duten aukerak akaso, euskaraz egin edo zerbitzua jaso, euskaraz egin edo zerbitzua jaso. Eta beti ez dinagu izaten indarrik, tokatu izan zaigun egon leku txarrik, eman nahi nionake tipoai bizkarrik, zerdaraz dakienak ta erdaraz bakarrik, etzeukan ala be hautatu beharrik, etzeukan ala be hautatu beharrik. Guretzat aukera dun, askatasun faltsu, belarri prest bezala, ere zauden antzu, alemanez bagen biltz, ezunan igualtxu, pentsa ze boteretsu gainetik ze altxu, segurtasun honentzat gu gaitun mehatxu, segurtasun honentzat gu gaitun mehatxu. Oraindik ala dela, zaildun sinestea, askotan egin, ondoren eskea, ta zer aukera gure, alde probestea, saltatu trenera igotan non nahi geistea, arklebege bat hautsi din, eta guk bestea. Arklege bat hautsi din, eta guk bestea. Nik ere hartu dinat, trenaren kulunka, ta guretzako multa, kontuan apunta, egoera guretzat, delako arrunta, hauek ikasterako euskaratik punta,
atxetea ere iritsiko dunta. Atxetea ere iritsiko dunta. Kazetaria zara. 30 urtez jende asko elkarrizketatu duzun arren, gaur egin duzun elkarrizketaren ostean olio ipurdia jarri zaizu. Euskal Herriak iragan bat baitu oso mingotxa. Oraindik luzatzen dugu iraganaren morrontza. Torturatua izan zen, jasan zuen ziegen hotza. Eta betiko apurtu omen zitzaion bihotza. Elektrodoak ipini, lepoan estutu poltsa, ta gero egon isilik eta sinatu aitortza. Ta orain ni hemen nago, erdizka daukat kokotxa, nola transkribatuko dut bere dardara hotsa. Batzuk kargu altuetan, babespena lehen gerizan, beste batzuk ziegatan, esperantza baten eizan. Horrela izan da kontua, euskal politika gintzan. Naiz dena ahaztu nahi dugun, pasatu ez balitz gisan. Topatu nituen bere, mila tristura ta hitzan, ta gindua eman zidan, duinki zabaldu nitzan. Portadan titularra da, justu hola komen izan, hemen biktima guztiak ez dira berdinak izan. Kuadrillakoak zarete. Oiana, elkarrekin jatetxeren batean otordua egiten duzuen aldiro, Andonik kexa ugari izaten ditu. Gaur ere, otordua hasi orduko protestan ari da. Lehenengo kutsarila zegola zikina,
Gero musak zeukala zapore ziztrina, dio dela kritiko eta moko fina, etzera exigentea zuzera mizkina, etzera exigentea zuzera mizkina. Mizkin batek kejatik hainbeste ekite, kamareroa ere erdi satelite, nabari zen taberna etzela elite, patata bisieke hilak dirudite. Patata bisieke hilak dirudite. Keja originala gutxinez otua, baino jatera ez zaude zu derrigortua. Gainera arrabotsa dezunez sortua, beti deskontuakin heltzen da kontua. Beti deskontuakin heltzen da kontua. Diru kontutan dena hobeda motela, zopa eskatu eta oi ere epela. Arazo duna zuzeuzera dena dela, ziur pentsua ere jango zendukela. Ziur pentsua ere jango zendukela. Murtxikatzeko egingo nioke alegin, baina gaurko tordua ez alda atsegin. Emaidazun neretzat hori ustu dedin, bikoitz jaten det eta bapo parregin. Bikoitz jaten det eta bapo parregin. Zure barre algarek badute bai sona, ta ni bertako jaki eskas eta forma. Naiz eta bisatzera gentozen gu ona, ba jakizue arzak ez da horren ona. Ba jakizue arzak ez da horren ona. 12 urterekin bertso eskolan hasi zen Alaia hark, zer ikusiko luke orain edo zer pentsatuko luke orain? Bueno, ez luke jakingo agian posible zenik ere, eta batez ere ez luke jakingo hainbeste bihurgune egongo zenik bidean, baina bueno, oso bide polita izan da, eta batez ere jende asko eman didan, eta ni horrekin nago izugarri eskertuta eta pozik jende bikaina, zoragarria eman didala bide horrek, eta bidean segitzeko ilusioz nago, hein handi batean, ez bakarrik mikrofono bat izatea privilegioa delako, inguratzen gaituen jende horrekin egotea gozamena delako eta zorte izugarria delako. Zer esan nahi du txapel honek zuretzat? Bueno, gauza asko, eta oraindik ez ulertzen ez ditudanak eta sentitu bakarrik. Nik zalantza handiak eduki nituen, aurkeztu edo ez aurten, bizitza personaleko arrazoiengatik, eta bueno, zenbatek esaten zidan nahi nuela ez, behintzat bide hortan, bertso ibilbide hortan, bueno, lantzen jarraitu eta alnuenaren barruan, eta bueno, oso bereziki landu dut, ez? Oso alnuen tartetxotan eta alnuen moduan, eta beste leku batetik. Orduan, bueno, izugarrizko saria, izugarrizko poza, eta unkidura handia. Txapel baten azpian beti kabitzen da jende asko, zure txapelaren azpian nortzuk daude?
Bueno, lagunak aipatu ditut, beti zentralidadea hartzen duelako, edo familiak, edo ez, beste zerbaitek, eta uste lagunei ere eman bertzaiela balio hori, eta bueno, nik oraintxe bertan bizitzako ez horrengatik, ez daukan nahi beste denbora, baina saiatzen naiz horregoten, eta batez ere sentitu dut hortzeu dela, eta hori zinuen pasatzen dut, eta uste dut oso garrantzitsua dela gure sare hori zaintzea, eta gero dudari gabe, nire etxekoak sartzen dira, txikiak zaintzen dira, txikiak zaintzen egon direnak, haiek gabe elitzateke posible, eta haiek ere sinistu dute hontan, eta jolas honetan parte hartu duten nirekin batera, eta bizitza errimatu dugu elkarrekin, eta hoientzako ere, dudari gabe badau, posible egin duteneri. Orain dela 50 urte, Xanti Iparragirre, Juanito Akizuk eta Patxi Goikoleak sinetsi zuten bertso eskolak sortu zitezkeela, bertsolariak sortu zitezkeela, eta txapelketa hau izan da horren aitortza. Zer izan da zuretzat Arantzazu Loidirengandik txapela jasotzea? Intzindaria izan da dudari gabe, inspiragarria izan da, bere ausardi, momentuko inozentzi eta aurrera pauso hori beti eskertuko diogu, belaunaldi oso batek, eta datozenek ere seguru baiet, beraz, ohore handi bat Arantzazu Loidiren eskutik jasotzea, berak ahalbidetu duen bide baten pausu bat gehiago. Eta hemendik aurrera, zer? Ideiarik ere ez daukat. Gaur eta orain ea, nola jarraitzen duen egunak. Eta bueno, plazaz plaza gozatzeko gogoz, ingurukoei eskertzeko irrikitan, eta hobetzen, eta fintzen, eta bertsotan gozatzen jarraitzeko asmo horrekin. Gu ere gozatzen egongo gara, zuentzunez, eskerrik asko Alaia eta zorionak. Eskerrik asko zuen. Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalean, buruz-buruko saioan kantatuko duten bi bertsolariak ordena alfabetikoan izenaren arabera, Alaia Martin Etxebeste, eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Gurasoak zarete. Aurrekin partxixean zabiltzatenean, zuk Alaia haiei uzten diezu irabazten. Beñatek ez. Igandea txaldez egin beharrez hartu ohi dugu atxeden. Horrela gero ez baita izaten, astelena hain astelen. Nik irabazten utzi ohi diet disimulu handiz egen. Beranduago jakingo dute bizitza ze gogorra den. Bizitza berdin baita gogorra, astelen zein aste arte, zeinen ederra den izatea, familia honen parte. Baina gelditzen naizen unetan, garaipenetik aparte, genio txarrez segitzen dut nik, urrengo igander arte. Genio txarrezu egotea, ez da horren arraroa. Beraz zergatik pasa arazi porrot txar baten tragoa. Traumatikoa ez izateko oinarria haurtzaroa. Beti beraien alde eduki behar lukete dadoa.
jakin behar dute baina dadoa, irten litekela zero. Ni gizona naiz, ni gotorra naiz, garaipenaren bezero. Eta partxisa degu bizitzan, lehen lubakia edo. Lehenik honetan gailentzen dira, ta ez da baidetan gero. Baina eztabaidak onak dira, ta ez da ikasten gutxi. Bi hitz ezberdin baina antzerako, irakatsi, erakutsi. Aizu laztana guztia ez da ego mimota igurtzi. Irabaztera ohituta zaude, ta bingoz beste oi utzi. Ai garaipenak eta nik dugu makina bat zilboreske. Bizitzan ez da inor gailentzen eta nahi duen hainbeste. Ez zaiteztela mesedez hasi beinatek galtzeko eske. Nik irabazten ezin dut utzi, zuek gailendu zaitezte. Baina ez dira bi izaki soil gure gana atxikiak. Pertsonak dira, ta nola izan partxis batekin frikiak. Bihotza dugu, hezkuntza dugu, ta ez gara manikiak. Edozein lorpen eklipsatzen du, euren irripar txikiak. Ez dakit dena konpon liteken irrifar txiki horrekin. Bizitza ere alakoa da bere leun gogorrekin. Baina honetan hasi ginen ta ekin gogor ekin. Inork bekain bat zabaldu arte partxiseko dadoekin. Ara berriro biok aspaldiko partez. Ni ere pozik nago emoziona zaitez. Orain arte aritu zara nahiko artez. Artez ez dakit baina behintzat borondatez. Zu ere oso ongi bai beti bezala. Nik uste dut jendea aspertu dudala. Nik pozik sumatzen dut ilunbeko sala. Pixka bat koiskortu da aspaldiko txala. Eta jendea ere dago nahiko bero. Olatuen kontua enuen espero.
tarteka aditu da ez dulen bat edo. Guk hartu behar orain errelebo, eta olaturen bat egin beharko da. Ni igeri ez noa olatutan gora. Animatzeko ere badago denbora. Nekatu egin gera baina ze gustora. Eta gure parean 11 pankarta. Niri egin didate baten bat aparta. Nirea ez dut ulertzen aizaleok barka. Taldean egin behar da ezin da bakarka. Ta nik zure pankarta ez dut ba ikusi. Hango ertzortan dago denetan nagusi. Hori zuk esatea da pixkat itxusi. Bueno, kritika hoiek utzi. Ta ze doinu daukazu bakarkakorako. Dena kontatzea ere ez dagongi guapo. Buruz buruko baten enezen bat gako. Pixkat deskantzatzeko eseri beharko. Zorionak alaia, nire miresmena, bertso eskola danei, aurtengo omena, irakasle guztiei, gure aitormena, eta joan zirenei ere aipamena. Irakasle guztiei gure aitormena, noraino iritsi den hasi zenutena. Entzun alduzu kontatuko dizut etzinela asko, etzinela aski, etzinela aske, etzinela erdin baizik eta azken, etzinela goitik, etzinela zutik, etzinela ibiltzen kale erditik, etzinela berriz ibiliko irriz, etzinela pasali buruz eta horriz. Aintzina, antzi ezina pentsatzen hasten naizen erotuko naiz pentsamendua erotiko da. Etzinela argi baizik eta itzal, etzinela inoiz behar bezain argal, etzinela ez eridazteko kapaz, etzinela erraz edo gatz edo latz, etzinela lasai, etzinela alai, etzinela pitxa hon bat sartzeko gai, etzinela busti, etzinela pizti, etzinela behatzen bezain basati. Aintzina, antzi ezina pentsatzen hasten naizen erotuko naiz pentsamendua erotiko da honezkero. Zarela azala, zarela zabala, zarela norbanako ura den bezala, zarela zaharra, zarela berria, zarela pasa berri duzun herria, zarela gaur ura eta bihar ardoa, zarela baratzeko sagarrondoa, zarela mona bat busean kolatzen, zarela kola bat zatitxoak batzen, zarela zatiketak kalkula gaiun, zarela kontzertu gaua festan ilun, zarela naizen nuen ta egin etzen 20.000 gauzen zapore lizun, zarena idatzita erakutsi nahi nizun, izuak entzen ikasi genezan, etzinen horrek beinta berri sortzen duen paralizazioa kendu dezan. Aintzina, antzi ezina pentsatzen hasten naizen erotuko naiz pentsamendua erotiko da honezkero. Aintzina, antzi ezina pentsatzen hasten